Ea, gure urrengo poliedroa, hexaedroa izango da. Hau da, kubo bat. Hortarako, 4 plastilina zati hartu eta haien artean lotuko ditugu karratu bat sortzeko. Behin gure karratua sortu dugula, erpin bakoitzean ertz berri bat jarriko dugu vertikalki. Eta hauetako bakoitzaren puntan beste erpin bat ertz batekin lotuta. Eta horrela denak lotu arte. Ikusten duzuen bezala, nire hexaedroa sortu dut. Kasu honetan 12 ertz erabili ditut eta 8 erpin.